Azpeitiko plazatik gertzen naiz, eta, abitain digora, alau, azketa alian ezin denbori hartzen hasi naiz, eta zuzenien, erlo gainaino, 8 minutu eta 18 segundu. Baina hori bai izan beratena, niri pixket ibilen naizela rekto jaiotze hortan, zestualde hartu edo pixket, eta zaitor minutu batzuk galdu ditutela ustez, eta, petatzen hau atzetik etorriko dena bidea asmatzen gabe, hau bai 10 minutun azpiti gehiago eta egile da ni ere oso forman ez nahola. Nik ustez alkate guztiek ere orokorrien ez gehala, egia eguneroko kestikula guztien oso forman egoteko aukerak ematen ez, baina egile da, nik atreitzen bai bat nik nire memori hor da, petatze batzuek errez mejorako dela, baina nik azpeitin hemen azketa erlo baldin bada, ni noski, dena unibertsitut parte hartzen nahi baldin bada. Baina 10 minutu nein danaken, ez nekiten azan zenba jetxiko nun hortik. Eta jendikin ikustea pixkete hilderra emateula eta giru oso ona toka da. Eta hori, bederatio horri inguruen usteetin detela eta guztuan dago, guztuan. Hasieran etzeon jende asko, baina horri inderraren nola gehiago ukitze deun, nik uste ez da hola horfin jungo eragozpenik. Eta gero erdibidine, hori, Andrie, Umiek, Atxe, danak tokazaizkit eta pixkanak ere inder hori berriz ekarritu. Da, bukaerako izen da oso kriston jende mordu zeon eta hor usten nahi gabere junit ezala. Bukaeran korrika bukanet, hondik banauken inder pixket. Oain betxuta bai, baina izan abitu horretik esan bazien oso guztua, gatu entzan baina guztua. Azken, illa mar baina, enun hain ondo espero eta ondo guztua. Entrenatzen hori, 11 piko nagan indagonena eta pentsatzen hon hobetzia, beti, karreran beti egitza puntuak gehiago baino, ez hain uste, giro desente eta animoak eta horre beti laguntze dut. Dana lehorrare bat zegoen, egualdi jare hona zegoen, eta nire dana ondo zegoen gaurten baiteko. Aurten gaina ez da planik udaberira behirare eta ikusi bet, baina triatloen batzu egitezkotan, triatloen bat ingoet, baina gaina ez da aurten zein goeten. Beste plan batzu eskat eta ez da entrenatuko goeten. Guretzat egite da, edozein olako ekitaldi ekimenitie, importantia. Azken denboran egite da, iraile, egite zen abuztun ere, hasi ginenetik, uste eta astebuka ero, azpetik jende ikusten baldin badeu, egite da, beteta daula, ez?